and gentlemen, and now, from Gosueta, Ohio, Mikel Elisegi on the shore. Nahiko ongi ingelesez hori ere. Ez da inongo ingelesa izango den, baina ongi. Gune diguna Miren Arrieta. Goizueta, Ohio. Ohio esan du. No, Nafarroa. Goizueta. No lobby, you the no low. Ez que anteatu gehiagin. Gune diguna da Miren Arrieta pixka bat gehiago ezagutu, bai. Mirenik galdera nahiko arraroak prestatzen. Miren animo. Baina zu moldatuko zara. Zula zaigu oso. Gero guai dago, Miren. Ea zuzer nahiago duzun, bai. Bi aukera emango dizkizut. Venga, lehenengoa. Irakurtzen nahi nez, ja. Baina berdin da, baina ez duzun ikusten. Eta diferenta, igual gero beste gauza bat esango du. Zuk zen nahiago duzu, Oscar bat irabaztea baino pelikula batengatik non blackface egin duzun, eta izu ikusten, debuzin beltza zaude, bale? Margotuta beltzez. Edo, agian, tokatu daiteke baitaren nahiago duzula bizitza soan zehar betizu behietako bat antzestu behar izatea. Nahiago dut betizu behi bat izatea. Ez duzu Oscar bat nahi? Baina hori esan duzu gaina gauza txar bat izango balitz bestela, bastante fantasia, ez? Bueno, berriz esango dut. Edo zer nahiago duzu? Betizu behietako bat antzestu behar izatea? Guain, bai, obekio, ez da? Bai, aukerari nahiago. Bigarrena. Bai, ze blackface ez dago. Ez dago ongi. Gure baloreak aurretik beti. Bale, orduan bigarrena. Betizuaren kolore asko zobea, oso. Bigarrena, oso ongi. Hortxe, beti orduete lehenago iristea toki guztietara, edo beti ordu bete atzerapenarekin. Barkatu, galdera guztet Mirenek erantzun beharrean, nerea mazokin du. Nereak erantzun beharko lukela. Zer daukazu esateko nerea? Mirenen puntualtasunaren inguruan? Ez daukat ezer esateko, Miren. Garaiz iristen da, normal? Garaiz iristen da. Normal, bai. Gertatzen dena da batzutan bizitzak gauza oztopoak jartze izkiola, baina hori ez da Mirenen arazoa. Bizitzaren arazoa. Askori gertatzen. A ber, batzuetan noiz behinka agian apika behar bada baliteke puntualtasun arazoak ekitzean nik. Ba, batzutan bai. Baina zer gustatuko litzaizuke, beti ordu bete lehenago iristero edo? Lehenago. Zuk itxarote ordu bete edo besteak itxarote? Nahiagot nik itxaron ordu bete besteari. Nik ez dut pazientzia. Ze ondo gelditzen den hori. Baina berdin da, hor txutziko du, beste bat. Kuidau, Almodóvar dago orain tatartean, kuidau. A ber. Almodóvarrek zugan pentsatzea beru hurrengo pelikulan paper baterako, baino, ze gertatu da? Zure bideobukaren ordez nahi gabe, batzutan tokatzen dago konturatu gabe, goazeneko zure lehenengo castinga bidaltzea. Edo... Ez ez zuen jarriko orain hemen. Ez. Edo zure bideobuk onena Santiago Segurari bidaltzea. Nahiago dut nire bideobuko Santiago Segurari. Bai, nire goazteneko kastina ez da. Ez da gondo, ez da. Baina paperarekin zure, baina kontratatuko nahu ala ere. Bai? Bardu nahi, ez importarri. Ez, hori zuk esan duzu, miren, cuidao. Hola ulertu ditu. Nire goazteneko kastina ikusiko balu Almodóvarrek ez ninduke inoiz kontratatuko. Ez hori da. Orduan... Pedro Almodóvarrek nahi du Mirenek bere pelikulan parte hartzea. Baina, bera, konfunditu da eta bidali dio beste hori. Gero bidaliko diot bideobuka. Un Almodóvar, orduan. Eta gauza bat izango dut zure alde. Almodóvarrek Rosy de Palma eta Loles León kontratatu zituen. Osongi botatzen ditut galderak, eta ez dira zuen entenditzen, ez dakiz zer gertatzen. Zure kuadrilla. Azken aukera daukazu Elizei galdera ondo botatzeko, Zer gertatu da, basko hitzeiten aldeu. Venga ba, hortxe dijo azkena. Zuk egin duzun web serian bezala itxatxita gelditzea, edo urte, hori da, norbaitekin, edo urte oso batean txortan ez egitea. Itxatxita geratzea. Itxatxita nahi duzu, bai. Miren! Edo zero edo bere erantzuna hori izan da. Denok ez? Bai. Urte bat azkar pasatzen da. Itxatxita... Aukera emango izun horrekin nahizun itxatxita egotea. Urrengo galdera, ja. Ja, zara, bukari txalo bat deniz egin entzat, eskerrak.